Kaixo, gu Internacional Plastik gara, eta gu Aner, Aimar, Odei eta Oian gara. Dokumental honetan gure herriko arazoak azalduko dizuegu, adibidez hondakinekin eta gure ekosistemarekin. Baita ere, ondorioak eta arazoak azalduko ditugu. Eraso lekuetan, kasu hauek ikusi dezakegu. Eta ibaiarengatik itsasera joaten da, eta itsas animaliak kaltetzen egiten dira eta hiltzen dira. Eta horregatik jaten dugunean, astero handugu irentzi 5 gramo plastiko, horrelako tarjeta bat bezala. Orain dendari bati egingo diogu galdera bat, eta beste pare pertsona batzuei egingo dizkigu beste galdera sorta bat. Kaixo, galdera bat egin dizun, eta nizbeka etortzen jendea telazko poltsekin plastikoa ez erabiltzeko? Bai, hasieran aldaketa egon zanean, plastikoakin berziklatuta eta hori, hasieran asko ekartzen zuten. Baina hain ja momentu honetan asko erabiltzen dute plastikoa jendea. Fruta dendariak esaten duenez, lehen plastikozko poltsa gutxi erabiltzen ziren orain baino, eta telazkoak erabiltzen ziren. Eta urteen pasoekin plastikozko poltsa gehiago erabili dira, eta telazkoak gutxiago. Baina horregatik uzten ditugu hainbeste poltsa urretikan edo gure itsasoetan. Gainera, lehen aipatu bezala, gure itsas animaliak harrapatuta geratzen dira hor bertan. Eta horregatik hil edo suntsitu aldaitez. Zer egiten duzu normalean plastikozko botilak edo poltsak erabili ondoren? Plastikozko poltsak gordetzen ditut etxean, beste behin erabiltzeko, edo gimnasiora joaten naizen arropa zikinak bertan sartzeko. Eta plastikozko botilekin sukaldatzen dudanean olio zikina bertan sartzeko eta ondoren botatzeko, edo bestela zaborretara botatzeko. Uste duzu etxean birziklazean benetan erabiltzen duela ingurumenari? Bai, nire iritziz beharrezkoa den zerbait da, naturai laguntzeko eta kontaminazioa gutxitzeko, eta etxe guztietan beharrezkoa izan beharko lukeen zerbait dela uste dut. Uste duzu ohitura batzuk aldatu beharko zenituzkela hondakin gutxiago sortzeko eta zergatik? Bai, nire iritziz plastiko asko erabiltzen da produktu guztietan, erosten duguna supermerkatutan eta janari guztia beti plastikoz inguratuta dago, eta plastikoa badakigunez asko kontaminatzen du, orduan nire ustez hasi beharko ginetek erabiltzen beste material bat gutxi kontaminatzen duena. Maialenek esan bezala, plastiko asko erabiltzen dugu. Zehazki, Espainian, 95,7 da. Lehen handiagoa zen, baina paperarekin ordezkatu egin da. Eta horregatik paperaren erabilera handiagoa egiten da eta plastikoarena murriztu egin da, baina hala ere oso handia da. Erosketa biderakoan normalean telazko poltsak erabiltzen dituzu? Bai, gehienetan telazko poltsak eramate ditut, baina egia da batzutan ahaztu egiten zaidala edo momentuan bertan zerbait erosi behar baldin badet gainen eta beti telazko poltsa bat. Orduan batzutan bai erosten dut bertan plastikozko poltsak, baina normalean eramaten ditut nik etxetik. Badakizu plastikoa nondik datorren? Ba, egia esan zehazki ez dakit nondik etortzen den. Badakit birziklatu egiten dela, baina nondik datorren ez dakit. Gehienek, Maialenen kokalekuan egon zarete. Hau da, ez dakizutela nondik datorren plastikoa. Plastikoa, egia da esan bezala, erreziklatzen dela eta parte bat hortik datorrela, baina bestea petroleotik dator. Plastiko guztiak berdinak direla uste duzu? Ez, mota askotako plastikoa daudela badakit, baina ez dakit zehazki zenbat zeintzuk diren. Maialenek esan bezala, plastiko guztiak ez dira berdinak. Zehazki, 7 mota daude, eta horietako famatuena polihispana da. Zer uste duzu gertatzen dela zaborretara botatzen ditu plastikoekin? Birziklatu egiten dela. Elkartu egiten dela plastikoek eta beste bat sortu. Maialenek esan bezala, plastikoa zabortegi batera eramaten da, baina berak esan du denak elkartu eta beste bat sortzen da, eta hori ez da egia. Esan bezala, 7 mota plastikoa daude. Orduan, denak sailkatzen dira juntu eta ondoren plastiko berri bat sortzen da plastiko mota horiekin. Eta
Kaixo Bismi, ezagutzen dituzu birziklatzeko edukiontzi koloreak eta zer sartzen den bakoitzean? Bai, claro. Etxean erabiltzen ditugu. Organikoantzat dakagu saski txiki bat marroia eta bere poltsa bereziekin. Gero papera normalean egiten dugu dakagu kutxa bat, prestatua papera birziklatzeko. Eta gero horian enbaseak soilik, tetrabrikak eta olako gauzak, eta gero dakagu beste bat errefuxa batzeko. Prest egongo zinateke zure ohiturak aldatzeko hondakin gutxiago sortzeko? Bai, azkenean birziklatzea garrantzitsua da, baina badago gauza bat egiten duguna denok, garai batean egiten zena dela berrerabiltzea. Guk orain ohituak gaude plastikozko botilak erabiltzea, eta oso ondo birziklatzea plastiko hori, baina plastiko guztiak ezin dira, edukiontzi guztiak ezin dira birziklatu. Orduan, garai batean erabiltzen ziren kristalezko botilak, eta askoz denbora gehiago behar dute biodegradatzeko, baina askoz ere berrerabilgarriagoak dira. Orduan, prest egongo nintzateke horako gauzak Uste duzu birziklatzeari buruz gehiago irakatsi beharko litzateke askoretan? Jakitea zer eta nola egin behar den garrantzitsua da. Azkenean ez baldin badu ondo birziklatzen ez du esatako balio. Jende asko adibidez plastikozko edukiontzian botatzen ditu, plastikozko, berez ez da plastikoa, enbasen edukiontzia horian. Orduan, botatzen baldin badituzu hor, bota behar dituzun gauzak, ze badire plastiko batzuk ez dira birziklatzen. Orduan, ez du zetako bai eta horretarako beharrezkoa da hezkuntza edo erakustea eta leku aproposena ikastolak dira. Badakigu poligonetan eta industrietan hondakin pila bat sortzen direla. Hemen adibide batzuk. Txoritxo hau ikusi duzuena, aldio dugu kaltetu fabriketako hondakineekin, lurrean dauden plastikoekin eta hondakin guztiekin. Orain, Materreko kide batekin egongo gara. Esplikatuko digun bere esperientziarekin zer ikusi dugu. Ez dakinerako Mater enpresa da enpresa bat saiatzen dira plastikoaren murrizketa lortzea. Gainera, umeentzako egiten dituzte hainbat saio eta esperientzia hori partekatu ahal dituzte. Nola ikusten dituzu kaleak, adibidez Matutene edo Renteria, Ibaiak edo Nik gaur egun edonon ikusten ditut zaborrak, batez ere plastikozko hondakinak, horiek dira hondakinen artean gehien ikusten direnak, eta batez ere zigarroak, azkenean plazetan, parkeetan, jendea ibiltzen den tokietan, edonon ikus daitezke, jendeak oraindik ez daukalako bereganatuta zakarrontzietara botatzea gauzak eta kaleak guztiz zaintzea. Hemendik 10 urtera nola ikusten duzu egoera? Nik uste dut horrelako erronka potoloari aurre egiteko denon laguntza behar dugula, bai legediak aldatzen jarraitu behar dute, produkzioa hobetzen, material hobeagoak sortzen eta herritarren laguntza ere behar dugu. Ni positiboa naiz, uste dudalako egunero daukagula gure etorkizun hobeago bat sortzeko aukera. Azkenean, herritarrok daukagu botere handia, zeren egunero kontsumoarekin eta gure ohiturekin zabor gutxiago sortzera bideratu dezakegu. Beraz, denon laguntza behar dugu eta denok elkarlanean lan egiten badugu, nik uste hobera egingo duela etorkizunak. Zein batu daka zaborraren arazoa hirietan eta guzti? Hande batetik, kutsadura bisuala, zikina ikusten dugulako, eta kutsadura fisikoa eta kimikoa, hau da, zaborra lurrean egoten baldin bada, ordaindu behar dugu gero langilego batzuek hau garrantzeko, hau da, inpaktu ekonomiko bat dauka, denok ordaindu behar dugu kaleen garbiketa, eta estoldak edo alkantarillak ataskatzen badira, eta gero azkenean, ingurumenean kutsadura bat sortzen duenez, bai fisiko eta bai kimikoa, gure pertsonen osasunean ere eragin bat dauka, eta zabor hauek gaixotu egiten gaituzte. Zeren, lurreko zaborrak ibaietatik edo haizearen eraginez
itsasora iristen dira, plastikoa da ohikoena eta hori txikitzen joatzen da, baina ez da inoiz desagertzen, eta uraren zikloaren barne bihurtzen da gure airearen parte, elikaduraren parte, eta azkenean gure gana ere itzultzen denez, irensten dugu gaizki kudeatzen den zabor hau, esaten da dute ikerketek astero 5 gramo plastiko jaten ditugula, beraz osasunean ere eragin negatiboa dauka. Eta hau izan da guztia, espero dugu zerbait ikastea eta asko gustatzea. Mila esker.